Selek Fondoak, zure inbertsioaren gakoa. Selek Fondoak produktu bat baino zerbait gehiago dira, estrategia bat dira. Gure banka pertsonalaren oinarriak dira, bereziki zuretzat sortuak. Selek Fondoetan ezarritako inbertsio estrategiak eta gure gainerako gomendioak bat datoz zure arrisku profilarekin. Hain zuzen, zure egokitasun testaren araberako arrisku profilarekin. Baita zure ezaugarri eta behar pertsonalekin ere. Selek Fondoen bitartez bideratzen eta gauzatzen dira zorro eredu bakoitzaren estrategia eta aktiboen erabakiak zure inbertsio profila kontuan hartuta. Baita unean uneko baldintza ekonomikoak eta finantza merkatuenak ere. Horretarako, Selek Fondoek honako ezaugarri hauek dituzte. Fondo globalak, malguak eta multiaktiboak dira, eta askotariko estrategiak ezar ditzakete errenta aldakorrean, errenta finkoan, dibisetan eta beste aktibo batzuetan. Gure adituek inbertsio fondoak, nazioartekoak eta propioak, edo beste finantza tresna batzuk identifikatzen eta aukeratzen dituzte, beti ere zehaztutako estrategiara ongien egokitzen direnak eta errentagarritasun arrisku binomiorik onena dutenak. Gestio dinamikoari eta etengabeko jarraipenari esker, arriskuak dibertsifikatzea eta emaitzak optimizatzea lortzen dugu. Azkenik, aldizka eta gertakari garrantzitsuen aurrean, Selek Fondoen eta zure aholkatutako zorroaren bilakaeraren berri emango dizugu. Argita garbi eta erabateko gardentasunez, ikuspegi finantzario eta fiskaletik inbertsio erabakirik onenak hartzen laguntzeko. Hona hemen gure lehentasunak. Sendotasuna, arriskuaren gestioa eta gure epe luzerako uste osoekin leial izatea.